Arratsaldeon. Eza sarea osatzen dugunontzat plazer bat da sormenen parte hartzea. Emakume sortzaile eta artisten sare hau musika klasikoan jarduten duten emakumei ikusgarritasuna emateko sortu zen iazko martxoaren 8an. Azaroaren 17an eskainiko dugun kontzertuan 2 estreinaldi izango ditugu. Alde batetik Eba Ugalderen Etxean igeri obra. Leire Bilbaoren Etxeko urak poeman oinarritua dagoena piano eta sopranorako. Pianoan Itxaso Saintelamaza izango dugu eta hotxean Belen Madariaga Galdakaoko musika eskolako irakaslea den sopranoa. Bestalde, Inge Konderen Elizaren balsa lehenengo aldiz entzuteko aukera izango dugu, piano, bibolin eta biolontzelorako. Obra honen interpretaziorako espreski sortua izan den bideo bat ere ikusteko aukera izango dugu, Naiara Ortegaren eskutik. Bai Eba eta bai Inge gurekin elkarbanatuko dute haien obren sormen prozesua. Honetaz gain, Maria Luisa Ozaitaren 3 obra entzuteko aukera izango dugu instrumentu solistentzat. Flauta, biolontzelo eta pianorako den Mi primer vals obra. Aurtengo sormenen parte hartuko dut, hilaren 20an, 11:30 Aladantza parkean egingo den ekitaldi baten, egin zuzen be Biziposa elkarteak egingo dauen ekimen polit baten. Ekitaldi horretan metro bateko letrak nire liburuan agertzen den ipuin bat irakurriko dut, zatika. Uste dudalako ipuin horren bat egiten dagoela Biziposa elkartearen espirituagaz, eta noski nipe bat egiten dudalako espiritu horregaz. Kaixo, gaizka naiz, gure amatxiren hilobetako bat, eta bere 100. urtebetetzea ospatzeko, berak beti kontatzen zigun historia kontatu nahi dizuegu. Goitibera antzerki taldearen Amatxik Dixit antzerlana. Espainiar Gerra Zibilan zehar, gure amatxiren lehengusinak jasandako izugarrikerien inguruko historio bat da, maitasun historio bat. Ondoren, Galdakao gogorarekin batera, zuekin gai hau jorratzeko foro bat sortu nahiko genuke. Historia ez daiten lotu denboran galduta, eta ez da ikusten gureak itxi hor astuta. Eunate Barroeta naiz, Galdako Gogora elkarteko kidea, eta aurten sormenen parte hartuko dugu Emakumea eta Gerra solasaldian. Lehenengo Amatxik Dixit antzeslana ikusteko aukera egongo da, eta gero jarraian gure elkartean egiten dugunaren berri emango dugu, eta aktore eta gidoilariekin batera, Emakumea eta Gerraren inguruko gauzatxoak kontatuko dizkizuegu. Laster arte!